Azken 40 urte honei, Arrasatek izanaz oso zoriontzu. Izata zoragarri zen eretako, ez dut askoko sekulanez. Ani urte berri zen, eskatu goraue gauzagatzu. Betiko moduen esaten dut, mundu honetan aber bukatzen daia gerra zikina hori genozidioen eta ondo ospatzeko danok urrengo urtien aber kapazagaria ospatzeko ondo danok eta zoriontzu izatien. Betiko moduen oso ondo. Oso ondo portatu dire, hartu dut eskutitzat pila bat, hori hona da, zereti honan dauken lan pila bat. Ondo portan zare! Ezakik, nahi dut eskerrak emun, parte hartzen dagoena, olako jaiak antolatzeko. Jolaztu gehiago lagunekin, gurasoekin, aitzitzen amabakin, jolaztu, aprobetxa egunak, hori behar da, zoriontzu izateko. Maitatu, gozatu, aprobetxau eta jaixak horretarako die. Ondo pasetako disfrutan.